Zerekien otsailaren lauan Paz Iganda ikastolan topaketa bat izan zela, eta Nafarroko hainbat ikastola bertaratu zirela? Nola? Bai, onuntz, egun horretan, Bezarrako, Tafallako, Zangozako eta Iruñan dagoen jaso ikastorak etorri ziren hainbat ekintza egitera. Eta nola bururatu zitzaizuen topaketa hori? Topaketa hau ikasleen artean euskara indartzeko ere zen. Denbora desente eskaini behar izan genio, baina merezi izan zuen egun ederra pasa bai genuen eta. Eta berriro errepikatu bat da. Ba, ezakit, baina aurten Nafarrenez ikastolan ospatuko denez, hurbilduko direlakoan nago. Egia da, urriaren 19 ospatuko da. Bai, nik nire Zangotzako lagune deituko diet etortzeko. Ni Tafallakoi. Orain, topaketaren inguruan gauza gehiago jakiteko ikastolako gorputzezek eta irakaslearen atera bat zuten bizile dugu. Zein helbururekin egiten dira ikastolen arteko topaketa hauek? Topaketa hauek, guk egin dituen topaketa hauek, ikasleen arteko harremana sustatzeko. Hortzako oso garrantzitsua da Euskaldunak, jakintun egon daitezen, beste batzuk ere badaudela beste herri batzuetan, eta beste herri horietan joaten dira, harremanak izan dezaten, partiduak dituzten behar artean, oinezera joaten direnean, barretara joaten garenean, horrelako tal, ez ere, zuen arteko harremanak sustatzeko. Nola bururatu zitzaizuen topaketa hauek egiteko ideia? Nola bururatu zitean? Nire zitzaian bururatu, nik agindu bat jaso nuen jefeak esan zidan, zu, aito, egin. Nik, esanekoa nahizen, ez. Beti izan ditugu horrelako gauzak egiteko gogoa, eta egia esan oso gustura. Oso gustura egon ginen, eta antolatzen ere bai. Buruko minen bat izan genuen, baina bikai, oso ongi, esateizu. Beti izan dugu horrelako gauzak egiteko gogoa, eta horretik egiten ditugu horrelako gauzak. Besteak beste, bardetakoa, hau, bada, beste bat gehiago. Uste duzu topaketa hauek helburua nagusiak lortu dituzuela? Ni beste Beñatzeko ikastoletako erakasleekin hitz egin da, denak oso gustura geratu ginen lortutakoarekin, ikusi beharko genuke gero da, hemendik aurrera zuen artean, ikasle hauek aurkezten direnean, ikusiko dugu, ea zerbaitetan balio izan duen, ea elkartzen diran, agurtzen diran, guztien. Hala, agur. Esan dugu bezala, aurten Nafarrenez gure ikastolan ospatuko da. Eta hemen ikusi nahi zaituztegu. Bihotzez, oinez! Heldu gara bastidara, iparta hegoaldetik, ikastolen eskolan, egiteko badasmorik. Erdera nahiago duten, gaztean hitz da oraindik,